talde lana da hau. Gutako bakoitza pieza bat da eta guztion artean osatzen dugu puzlea. Denok gara ezinbesteko piezak, baina sarritan ez gaituzte hala sentiarazten. Hau errespetua ere bada. Baina sarritan ez gaituzte errespetuz tratatzen. Hau ardura ere bada, balioak eta balorek transmititzeko erantzukizuna. Baina transmititzen diren balioak ez dira beti berdinzaleak izaten. Nahikoa da, egoerari buelta emateko unea heldu da. Lasterketa hau bukatu eta ibilbide berri bati ekitekoa. Bada garaia matxismoari saskiraketa egiteko. Gurpil gaizto honetatik irtetzeko. Edalontziak gainezka egin du dagoeneko. Bete dezagun berdintasunez, aniztasunez eta errespetuz. Bizikidetza sanoa, berdinen artekoa eta plurala izan dezagun. Ez dugu gure askatasuna salduko. Libreak, independenteak eta autonomoak izateko eskubide osoa daukagu. Eta horretan guk ere, gure aletxoa jarra dezakegu. Ez baldin badugu ezer egiten, konplizak izango gara eta. Ez dugu eraso sexistarik onartuko, ez santanetan, ez inoiz. Bizi ditzagun festak, askatasunean eta berdintasunean. Eraso baten aurrean eskaini laguntza. Eraso baten aurrean eskatu laguntza. Indarra batuz lortuko dugu. Eta argi izan, Ez, beti da ez.